Aupa, Euskal Kirolari, ni Xabin Fernandez naiz, eta Euskal Kirolari, Euskara eta Kirola sustatzen dituen kanala da. Eta ez baduzu ezagutzen, ez dakit zeren zaudeten, arpidetu. Ni egia esan, hobeto moldatzen naiz mendiko kiroletan, baina ikusten duzue gaur bestelako erronka bat egitea tokatu zaidala. A ber, zer moduz ateratzen den. Gaur uretan sartzea tokatuko zait, eskerrak eguraldi paregabea dugun. Zuei, stand-up paddle, paddle surf esaten badizuet, badakizu zertaz ari garen, ez da? Goazen probatzen. Lehenengo jendia ureta sartu beharrian segido, ez? Jendia pixka daka bildurra, como galko dut, ezingo dut. Orduan lehenengo egiten dugu da pixka ondarretan iniziazioko kursotxo bat eman. Eta ingo dugu lehenengo belauniko jarriko bera belauniko. Eta tente jartzeko, ingo duguna da, bi eskuak jarri horrela, arrauna helduta, eta lehenengo hanka bat, eta gero beste hanka. Eta oso garrantzitsua da, gora igotzia segido. Tente gaudenian, ingo dugu arrauna heldu posizio honetan, eskua goian, bestia hemen, eta sartuko dugu arrauna barruan sartuta, pala barruraino, eta ingo dugu goiko eskuekin bultza. Hasieran unai azalpenak ematen hasi zaitenen, esan dut, hau ez da nik uste bezain erresa izango, Piskat ekilibrio hartzeko, ikubardia belaunak oso suelto, horrela tabla mogituko gure azpian, eta hau besteko gure gorputza, ez dugu balantzeatuko. Bat, bi, eta tente jarri. Gero dago ariketa bat, ekilibrio hartzeko, da jartzen dugu arrauna. Gure musuan parian, orduan helduko dugu gola bibiatzekin, tabla mohitu, eta honek ez digulagatzen, gorputza mohitzen. Orduan horrela horre ekilibrio hartzen dugu. Gero egia da, ureta salto indeunen, hasieran kostatu zait pixkat, baina egia da, unaiek emandako aholkukin eta, behin oreka hartzen dezunen, ja seguru sentitzen zeanen, nahiko erresa egiten dela. Bai, tipo trebea ikusi dut, tipo trebea. Hala ere oso deporte erresa da. Eta errez, paseatzen hemen, ibaitik, olatu hondirik gabe, nahiko errez. Eta esan dit, ondo moldatzen zea, eta pixkat zaildu ingo dugu hau. Soska! Hor ja ez nahiz hain ondo moldatu. Zentzu badaka, segero ekilibrio ere bai landu ditezun nahi gabe. Joku bezala hartzen da, baina ekilibrio hartzen da. Esperientzi modun, ni lehorrekoa izanik, askotan itxasko kirol hauek pixkat urrutik geratzen zaizkit. Orain probatuta gero, esan diket oso gomendagarria dela, eta gainera oso paraje ona dela hause praktikatzeko, hau ez nuen beste ezagutzen, eta hause dela leku aproposa holako kirol bat praktikatzeko. Egia esan ez dakit gaurko erronka aprobatu dudan, ala ez, baina niri asko gustatu zait, eta seguru nago paddle surfa praktikatzen jarraituko dudala. Gainera ikusi duzue, kirola ere euskaraz praktikatu daitekela, beraz, zer gehiago behar dugu. Bideoa gustatu bazaizue, atsegin dut eman, arpidetu eta jarraitu gure sare sozial guztietan, eta badakizue YouTubeen euskararen partida 22 arte.